Maien Etxoprena idazleak hurbil egokitu zaion gai bati buruz idatzi du Ez erran inori eleberrian. Haurtzaroko sexu abusuak. Gaia gertutik ezagutzeak indarra eta gogoa eman dio gaian sakontzeko eta fikzioaren bidez lantzeko. Ez erran inori liburuaren gai nagusia haurtzaroko sexu abusuak dira. Lide du protagonista nagusia, Lidek txikia zela sexu abusu bat pairatu zuen bere ingurune hurbilean, bizilagunak egin zion eraso. Eta lehenengo kapituluan kontatzen da abusua bera, eta ondotik liburu osoan zehar ikusiko dugu lideri horrek nola eragin dion bizitzan zehar. Hurbil egokitu zaidan gai bat izan da, zoritxarrez hurbilegi, eta horrek eman zidan gogoa eta beharra gaian sakontzeko eta fikzioaren bidez lantzeko. Badezpada aurreratu nahi dut, horra gertzen den guztia fikzioa dela eta pertsonaiak eta gertaerak asmatuak direla. Iruditzen zait, eta hau ez da nik bakarrik uste dudan zerbait, fikzioak, musikak eta bertzelako arte espresio batzuek bezala, aukera ematen dutela askotan bertze modu batera azaldu ez daitezken gauzei buruz hitz egiteko. Nire kasuan hala izan da, aukera eman dit gaia eta pertsonaiak hobeki ulertzeko, haiekin empatizatzeko eta haien lagun egiteko ere bai. Liburua idazteko bertzeak bertze inspirazio iturri izan ditut gaiaz irakurri eta entzundakoak, izan fikziozko liburuak, filmak, poesia zein saiakera liburuak eta podcasten bat ere bai. Inspirazio iturri izan ditut ere bai nire bizipen propioak, gaiari buruz egin diren hainbat tailerretan eta nik parte hartu dudanetan ezagututako personenak, eta baita ere nire inguruko jendearenak, tamalez haunitzek bizi izan duten eta bizitzen duten errealitate bat delako haurtzaroko sexu abusuena. Erranen nuke gehiegitan isiltasunean bizi dena. Askotan hitz egiten da, edo azken urtean behintzat gero eta gehiago hitz egiten da sexu abusuen inguruan, erranen nuke bereziki Elizak edo Elizaren pean egindakoen inguruan, baina igual familian edo ingurune hurbilean gertatzen direnei buruz gutxiago hitz egiten da, eta kasu honetan hala da, erasotzailea naiz eta ez den bere odoleko familiakoa edo, Lide Donapaleukoa da, familia euskaldun batekoa, eta kasualidadez zortea izan dute edo bizilagunak ere euskaldunak direla, harreman handia daukate beraiekin, eta orduan bi etxeen artean familia moduko bat osatzen dute, eta hala izaten da gehienetan gutxien espero duzun pertsona izaten da erasotzailea, eta hala gertatu zaio Lideri ere.